jendea beti ikasten da, lokatzetatik, haiek jarraitzen dute bidean ikasten, eta bere helburua, bere ametsa bilatzen, ez? Musika elkarrestuetan grabatu dugu, Bikor Sánchezen ardurapean. Joan ez pixka bat improvisatzen, gidoiaren arabera eta zeuden errekurtsoak errekurtsoen arabera. Nik beste registro batzutik nator, rock mundutik nator, eta oraingoan beste musika estiloak ere ukitu ditut, baina ez ukitu ez ditudanak, ez. Nik ez daukat pertsonai gogoko bat. Nik uste dut pertsonai bakoitzak daukala bere ezaugarriren bat berekin identifikatzen ari zela. Eta denon artean sortuko nuke nik pertsonai gustokoen bat. Apirilaren 8 aurrera, zinema aretoetan.